Izena badakizu ere? Barandiaran? Kiroldegiaren izena. Barandiaran, hainbeste gauzez. Josimir Barandiaran. Josimir Barandiaran badakizu ere zein izan zen. Hau egiteko garaia, Bai, urte horretan ez ondea, jo nintzen bai. Hori Josimir Barandiaranen esaldi bat. Naiz eta zuaitz txikia edo alako zerbait zen uste handitu zarago horiek, zenbait eta beteago, orduan eta apalago hori da. Zenbait eta gehiago jaki, orduan da humilago izateko hori da. Instalazioa daukagu igerileku estali bat, eta kantxa eta pilotalekua den espazioa handi bat. Elkarte bat edo... Ez, udaletxearena da, eta kudeaketa udaletxearena da. Langileak daude udaletxekoak, eta langileak daude enpresa desberdinetakoak. Garbiketako enpresa badago, kilometako zerbitzu ematen digun beste enpresa badago, kudeaketa zuzena aberatxaren. Momentuetan, bi instalazio ez gain, dauzkagu hainbat gela, balioanizko gela, aerobika emateko, soinketa emateko, harineko soinketa, hainbezpideko erantza egiteko, pilates emateko, dauzkagu, horrein dela, ni uste eta laugarren urtea dela, igerileku estaligarriak, bere gune berdarekin eta... Oso berezia da kokalekua. Ikusi joan den urtean edo, gu espero genuen, hori plazari maia edo, eta justo kontrakoa, egiatua, hori, espero. Kiroldegia dago mendiaren kontra egita, bere garaian, ez? Mendia moztu zen eta kiroldegia egin. Goiko magalean, hori. Gero, sauna bat dago, eta bulder edo rokodromo txiki bat, kanpoan baita dago. Eta hori aldagelak, logikamente. Eta... hori dela, daukagu. Kanpoan, basu beste igeriluku bat edo... Baita, gelakin jarraitzeko, dago gero, muskulazio lokiak gela. Hori eta gaur egun, hasiera baten ez dagoen gauza bat, eta orain behar beharrezkoa kilometri batean. Jende asko eta hori erabiltzen da. Hori da, bai.